Tabakorik gabeko egunaren arira, Zigarrokinak Tolosa argazki lehiaketa eginda maiatzean zehar. Tolosako udalak, Osakidetzak, AECC eta Asunción Klinikak argazki lehiaketa hau tabakoak osasunen duen kaltean nabarmentzeko eta ingurumean sortitzaken kalte zohartarazteko antolatu dute. Denera 36 argazki aurkeztu dira lehiaketan. Instagramen atsegin dut gehien Raul Odriozolaren argazkiak lortu ditu. Argazkirik onenaren saria berriz Aitor Benitezek lortu du. Lehiaketara aurkeztu diren argazkiak Triangulo plazan egon dira ikusgai. Erretzaileentzat beraien osasun egoera aztertzeko aukera ere eskaini da tabakorik gabeko egunean. Etorri nahi izan dugu ona, alde batetik erakustea argazkiak, hilabete honetan egindan lana, beste aldetik erretzaileei nolabait ere eskaintzea beraientzat espazio bat, jakiteko osasunez nola dauden eta erretzari utzi nahi badute, Tolosa aldean, ze zerbitzu dituzten, bai Osakidetzan eta bai Medizen Aurkako Elkartean, ze zerbitzu dauden beraien helburua lortzeko. Beti ere gure nahia jendeari laguntzea baita alde batetik erretzen ez hasteko, horregatik egon ginela nerabekin horregatik egon ginen, eta behin erretzen badute, animatzeko erretzeari uzten, eta ze egunik hobeagoa gaur baino hortarako. Demostratuta daude, gaixotasun askorekin erlazionatuta daula tabakoa adibidez minbiziarekin, epokekin, azala simurtzen da, eta osasun bakarrik, osasun fisiko bakarrik, osasun mentalarekin bai. Jendeak erretzeari uzten diotenean, bere autoestima asko igotzen da. Eta gero ekonomikoaki, gero ingurumenari esan dugun, zigarrokinak oso kutsakorrak direla, kea oso kutsakorra dela, bigarren eskuko kea oso kutsakorra da. Urte hauetan lan handia eginda informazioa, nik uste dut informazio asko zabaldu dela urte hauetan, orduan gaur egun erratzaile guztiok dakite azkenean ze ondorio dakarretzan, Mariltzek aipatu ditun ondorio guztiak, osasuna, ekonomia, ekologia, ondorio guztiek ezagunak dira. Baina gauza da, nerabek esaten diguten bezala, azkenean jendeak erretzen hasiko dela, jarraituko dutela, eta hori da guri gehien kezkatzen gaituena, informazioa ez dela nahikoa. Gutxiago erretzen duela jendeak, nik uste dut gizartean ezberdin erretzen dela gaur egun, hori egia da. Denek ezagutzen dugu, legeak, tabakoaren legeak egin duen aldaketak gure gizartean, eta orduan, nik uste dut bai ezberdin erretzen dela, ia ez da edozein lekuetan erretzen, baina horrendik gure borroka jarraitzen du.